Bilboko udalak hondakinak modu arduratsuan kudeatzeko eta eskera bertzale Gipuzkoako Diputazioaren hondakin planari aurre egiteko programa iraultzailea aurkeztu berri du. Bai, claro, birziklaze tasa 180tik gora dago, ezta? Zer diozu, 110 izango da. Bai, eta gaina esango diazu erosoa dela. Eroso! Hondakinak beren kasa doaz eduki ontzietra. Ai, eta rauskailua behar du. Tira, bai, baina... Bueno, ez hasi politikarekin nazten kontra. Bueno, bai, oso ondo, eta zein da metodo hori? Zein den galdetzen didazu? Bai. Zein den? Bai. Supermentxu! Con una heroína como Supermentxu que nos va a ayudar a que sigamos manteniendo la ciudad como Dios manda. En agradecimiento a su labor, el ayuntamiento le ha regalado un cinturón con el logotipo de la villa para reforzar aún más sus poderes. Jode ese método, ona. Esan dizun ba, diputzena ez dala serioa,